Beno, azkenik lortu dut instalatzea avatares originales de Xbox ordenagailuan. Aurreko bideoan komentatu dizuet, pilo bat aldiz errepikatu behar izan nuela bideoa. Eta orain, baita ere ikusiko dugu, nola egin ja instalaturik daukagunean. Ejekutatzen ari naiz wifi-a telefonotik hartuta, bada espada, ez nintzen fidatzen ordenagailutik hartuko zuela eta berri errepikatu bideoa. Orduan, banago egiten wifi-arekin. Arazo hori zuek baldin badaukazu eskolan, egin alduzue gauza bera, wifi eman telefonarekin, edo etxean egin etxeko ordenagailuan. Ikusiko dugu nola egin avatar bat mugimenduan, animatua. Eta bide batez baita ere ikusiko dugu nola batzuetan programa edo aplikazio bat baino gehiago erabili behar dugula. Azken finean da pizka bat bilatzea edo aurkitzea ditugun baliabideak nahi duguna lortzeko. Horretan ere pizka bat imaginazioa sartu eta ikusi gaur egun dauden baliabideen artean milaka dira, zeintzuk izan aldiren baliogarriak. Zabaldu dute programa, gogoratu hemen zegoela, hemen avatares eta avatares originales de Xbox, eta hor agertzen zaigu ja gure avatar, baina noski aldatu aldugu. Azteko ikusiko dugu nola aldatu, gauza guztiak. Oso simplea da, behar bada pizka gutxi bakarrik esanduko dut hau, baina importantea hemen ajusteetan crear avatar nuevo, edo sea una cuenta diferente, aldatzeko edo. Baina crear avatar nuevo, esaten du hau galduko dela, izango diogu continuar. Kontutan hartu, hori kontuan sortzen ari garela avatarra. Orduan, ez ordenagailuan, Orduan, beste ordenagailu batean baldin bagaude, kontu horrekin aterako zaigu avatar hori berriro. Hemen daude batzuk, baina nik nahi ditu beste bat, ordenar aleatoriamente, sakatuko dut, eta berriro. Aurkitu arte bat, pizka bat aproposa dena niretzat. Hor daukagu pilo bat, hartuko dut hau, azkenik, eta orain, ja hemen, oso erreza da, joango gara aldatzen, gauza guztiak. Hemen badaukagu altuera eta pisua eta kolorea, azalaren kolorea. Hemen egingo dugu, berriro sakatu, arkatzean, aldatuko diogu barbila, pizka bat horrela, edo, nahi duzuena, berriro arkatzean sakatu, belarriak aldatu, begiak, belloa edo, hau eta beste gauza batzuk, hor, joan algara aldatzen, zuek ikusi, zein hartu edo nola hartu. Hemen adibidez idea eta kolorea, nire jarriko du zuria ja zurituta daukadalako, eta laburra, Hor, joan beharko zarete, pizka bat antolatzen edo moldatzen, gutxi gora bera, zuen antzera daukan hori, avatarra edo. Sakatzen badugu estilo edo, hemen aldatu aldiogu arropa, ebestirze bat eratzen dira hori jantzi batzuk, hemen badaukagu beste gauza pilo bat aldatzeko, adibidez hemen jarriko diogu pizka bat informalagoa, kamiseta batekin, eta prakak, horiek balio dute. Aldatuko dizkiogu zapatillak, eta jarriko dizkiogu horrelako zapatillak, eta jazta. Eginda dagoenean, uste duzuenean, eginda dagoela, zure antza daukanean gutxi gora bera, ikusiko dugu ja nola benetan hartu animazioa eta nola konpondu gero jartzeko beste aplikazio guztietan. Genialin eta aurkezpenetan eta joango gara orain kamarara. Eta hemen kameran badaukagu ja zuzen gordetzeko, kapturatzeko, irudi bat momentu batean, hemen sakatuko dugu, eta hori ja erabili dugu avatar moduan, guardar foto, eta ja irudi hori erabiliko dugu avatar moduan. Baina guri interesatzen zaigu mugimendu hori hartzea. Hemen badaude animazio batzuk, ikusten baduzu hemen badaude, ejekutatzen baditugu hemen behan badaude animazio batzuk, oso ondo daudenak, umeek zehozer ondo egiten dutenean, guk adierazteko gure posa, edo horrelako hori,
oso baliogarriak izan aldira, hori, aurkezpenetan edo horrelako programa txikietan. Badaukagu pilo bat, egingo dugu nola kapturatu bat, bale? Venga, adibidez egingo dugu hau, bigarrena, joa frogatzen dauden guztiak, bale? Eta, bueno, ikusiko dugu nola kapturatu. Egingo duguna izango da kapturatu bideoa pantailarekin, ondoa jarriko dugu, orain dago berde, ni jarriko dut beste kolore batean behar bada, gero ondori kentzeko. Venga, ondoak, venga, ondoak hemen aldatzen dira, hemen daukagu animaziones eta fondo. Hartzen badugu ondo bat kolore batena bakarrik, adibidez nik hartuko dut hau, horia, bueno, ez da desberdintzen asko besoekin eta ilearekin, baina ikusiko dugu. Egingo duguna izango da kroma bat, ez dakit ezagutzen duzuen kroma, telebistan erabiltzen den metodoa ondoak aldatzeko. Kolore bat bakarrik eta kolori hori gero kentzen da, egiten da gardena, irudia, eta atzean jarri aldugu nahi duguna. Egin aldugu bideo edizio programetan, baina badago web horri bat egiten duena primeran. Venga, utziko dugu horrela, bale? Habe nola ateratzen den horrela, erabilat dugu baita ere gorri bat, edo horrela, bueno, honek dauka hemen euridi batzu, bakarrik hori kolore bat izatea. Bueno, orain egin nahi dudana da, kapturatzea animazio osoa. Nik sakatzen badut animazioan egiten da osoa, ezta? Banago pantalla grabatzen programa batekin, eta orain zabalduko dut beste bat pantalla berriro grabatzeko. Aber nola doan, batzuetan frogak egitea da. Nik badaukat Active Presenter, egingo dugu, kapturatuko dugu pantalla Active Presenter erabiliz, ikusi dugu ikastaro batzuetan, eta orduan ezaguna daia. Venga, zabaldu dut Active Presenter, egingo dut grabar bideo, eta ez dut egingo a toda pantalla, baizik eta personalizatua. Sakatuko dut personalizatua, eta bitu hemen atera dira barra edo puntu batzuk, eta joango naiz moldatzen hartzeko justu nahi dudan zatia. Hori da, beria hartu aldudan hemendik. Venga, hemen kontuz, bitu izkina dago justu bidezi bihurtzen da. Orduan pizka bat eskutatu dago, kontuz hartu. Venga, joango gara moldatzen. Venga, hor daukagu beste bazterra, beste ertza, eta orduan joango gara ja moldatzen, eta hartuko dugu bakarrik nahi dugun zatia. Bale, venga, hor utziko dugu, eta pizka bat moldatu dagoenean, venga, esango diogu, grabatu. Venga, hasten denean grabatzen, sakatuko dut el play, hemen, bale? Hemen sakatuko dut play, eta egingo dugu mugimendu osoa. Eta amaitu bezailazte, geldituko dut, kontrol fin egiten, edo hemen geldituko dut, Active Presenterren grabaketa. Vale, gogoratu gero Active Presenterren nola egiten genuen mozteko zati bat. Venga, ikusiko dugu lehen osoa. Venga, kendu nahi dut zati bat, noski, hasieran pasatu nahi zelako edo mugitzen hasi arte, orduan joango naiz mugitzen, vale, venga, geldituko naiz gutxi gora bera. Vale, hor, eta hemen gogoratu mozteko egiten genuena zen, dividir la diapositiva. Vale, zatitu dugu, orduan lehenengo zati hau ja, sobera dago, klik eta suprimir. Venga, eta orduan kenduko diogu orain atxeko zatia, hor dago ja geldirik, venga, bilatuko dugu non gelditzen den justu, venga, vale, programa batzu ditu zabalik batera, eta orduan behar bada, batzuetan mote. Venga, baina hortik aurrera ja, sobera dago baitare. Kokatuko naiz hor, berriro moztuko dut, eta orain, sobera dagoena da, bigarren zatia. Vale, badaukagu ja, zati bat bakarrik. Venga, eta orduan, ikusiko dugu, nola, gelditu den. Vale, venga. Bueno, gauza bat, gero erabiliko dut programa bat web batean, ondoak kentzeko.
Eta batzuetan jartzen du ez duela onartzen 5 segundu baino gehiago. Eta niri hemen oraindik sobera daukat, babitu, hemen ja geldirik dago. Venga, kenduko dio baita ere, zati hori. Venga, kendu, azkenengoa sobera. Venga, eta hemen ja badaukat 4 segundu, eta orduan, bai, ja erabilgarria. Eta mugimendu osoa dago eginda. Bueno, orduan, orain gordeko dut bideo hau. Sakatuko dut gainean, eta eskuineko botoiaz egingo dut exportar al fichero. Vale? Egingo dudan izango da gorde hau MP4 formatuan, vale? Importantea MP4 formatuan gordetzea. Onartzeko gero web horrian. Venga, gordeko dut eskriptorioan, gero kenduko dut. Hortik, gogoratu eskriptorioa ondo dago gordetzeko, gauza gordetzeko, hori, erabiltzen baditugu eta gero ezabatu. Bestela, kontuz, bale? Jarriko dut froga bideo, eta gordeko dut. Venga, eta nahin badaukagu ja azkenengo pausoa egiteko. Berriro, bitu orain erabili dugu Active Presenter eta Avatares programa. Orain, erabiliko dugu web horri bat, hemen daukat gordeta, un screen web horria egiten duena da kentzea ondoak bideoetan. Eta primeran egiten du. Gero gorde aldugu bideoa GIF moduan, eta GIF hori jarri aldugu edozein lekutan. Venga, ikusiko dugu nola egin. Bagoaz, un screen horrira, upload clip, bilatuko dugu, eskriptorioan. Eta venga, eta froga bideo, MP4, prestatzen ari da, eta orain, bitu nola egin duen, ondoa guztiz gardena. Vale? Oso ondo egiten du, edozein bideorekin, egin aldugu gure bideoekin baita ere gero kroma moduan beste bideo baten gainea jartzeko, eta oso ondo egiten da. Batzuetan hemen ageritzen da markadeagoa bat. Un screen jartzen duena edo, vale? Ateratzen bazaizu, errepikatu berriro igo bideoa, eta bada hurrengoan ez da aterako. Batzuetan ateratzen da, eta beste batzuetan ez. Venga, jaitziko dugu, hemen dago download GIF. Venga, gordeko dugu leku berean, eskriptorioan. Venga, hemen gaude, eskriptorioan, froga bideo, unscreen.gif, venga, guardar. Vale, eta hemendik aurrera, edozein momentutan, jarri aldugu, adibidez egingo dugu aurkezpen bat, eta bai aurkezpenetan, genialitan eta horrelakoetan, beti jarri aldugu, horrelako bideo bat. Gero noski, bideo hori jarri aldiogu, bokadillo bat hitz egiteko, soinu bat, onartzen badu soinu bat gehitu aldiogu, edo horrelakorik. Venga, egiten badugu txertatu, egingo dugu irudia, eta kargatu ordenagailutik. Venga, berriro eskriptoriora joango gara, froga bideo, un screen GIF, eta hor daukagu gure avatar, mugikorra, momentu batean, ateratzeko, eta bentsatu, pizka bat erakargarria izateko. Ikusi aldugu, hemen, vale. Venga, aplikatu diseinua, egin nahi nuen, aldatu ondoa, vale. Ikusteko nola, nola gardena den. Hor jarri dugu ondo, beltz bat, eta gardena da. Jarri aldira, horri askotan. Vale? Momentu batean genialin primeran, aurkezpenetan baita ere, ikusi ditugun aplikazio batzuetan, jarri ahal izango dugu. Batez ere, animatzeko zer ondo egiten denean, edo horrelako. Berdin joan algara egiten, animazio guztiekin, izango da pizka bat denbora, baina animazio guztiekin egiten badugu, momentu batean eskolan funtzionatzen ez badu etxean, gordeko ditugu animazio guzti horiek, diska batean edo lekuren batean, egin ditugun guztiak, eskriptorioan daudenak
ditugu, eta gordeko ditugu, eta badaukagu, animazio pilo bat, leku askotan jartzeko eta erabiltzeko.